Gaurkoan izandako alderdi politiko batzuen jarrerak espero dut. Behin Jaurlaritzak bere egitasmoa onartu egiten duenean eta legebiltzarrera aurkeztu egiten duenean, orduan negoziazioa errealismo puntu batekin izan ahal izatea espero dut. Horixe espero du lehendakariak, aurtengo aurrekontuetarako negoziazioetan. Izan ere, todo el mundo que habla de la prórroga presupuestaria sabe que eso no es posible. Iazko Jaurlaritzaren dirukontuak ezin dira gehiago luzatu esan du lehendakariak alderdi sozialistari erantzunez. Egindako bilera errondan legebiltzarreko alderdiei eta sindikatu eta enpresarien ordezkariei aurrekontuen lerro nagusiak ezagutarazi dizkie lehendakariak. Solaskide guztiak ezagutu dute errealitatea. Aurtengo aurrekontuaren errealitate gordina. Jaurlaritzak egoera horri errealismoz egin nahi dio aurre. Jakin badakigu aurrez aurre duguna erresistentzia ekitaldia dela. Osasuna, hezkuntza, bazterketa soziala eta enplegu publikoa izango dira gobernuaren lehentasunak. Aurrekontuan 6.700 milioi euro bideratuko ditugu lehentasun horietara. Konpromezuei helduz, enpresa txikiei laguntzeko diru funtsa jarriko du Jaurlaritzak martxan berehala. Baita enplegua berpizteko plana eta itun ekonomikoa eta kupoaren gaineko negoziazioak ere. Ezinbestekoa da zorroztasuna eta elkarrekin lan egitea esan du Iñigo Urkulluk. Yo voy a trabajar en la búsqueda del acuerdo, también con él. Ela sindikatuari zuzendu zaio akordioaren alde lan egiteko.